zer moduz bizi da orain? Pampi, zer egiten du bere bizitzan orain? Pelotaria handia izanako mutil horrek. Ikusten duzu ongi, ez ongi, oain musika bizko taldea utzita, beste gazte trinketeko gazte batzukin ari naiz, da, bueno, gustura, bai, pixkoat nire maizutasun herri pixkoat ikasten. Begira, esan digute asko ibiltzen zarela orain golfean ere. Golfean, ibili naiz oain baino gehiago, baina egia esateko kirola asko gustatzen zait. Bai. Golfa, bai. Kirola asko egin du eta oso ondo gainera. Bestela ikusi, Pampi Ladux. Txiki-txikitatik antzematen zitzaion gaitasuna pilotan. Aita Josetek oso argi zeukan, pilotaria izango zen bai ala bai, eta horrelaxe izan zen. Pampi Ladusek 1974an trinketeko munduko txapelketa irabazi zuen Montevideon. Gazte garaian, soldadutza ere egin zuen azkaindarrak. Eta 1976ko ekainaren 4an jaunekin eskondu zen. Urtebete geroago, retegi lehenengoaren kontra partida bat irabazi zuen. Eta horrek animatu zuen eskupilotara saltoa ematera. Lorpenik handienak Pinakako txapelketa nagusian egin zituen. Berak eta Jose Antolosak txapela irabazi zuten 1987an eta 1989an. Pilotari profesionala izateari utzi ondoren, beste pilotari handi batzuen prestatzailea izan da. Baina pilotaz disfrutatzeaz gain, kantuan ere izugarri ondo moldatzen da. Emanaldi ugari eskaini ditu Pampik. Artistak gai gara gauza anitz egiteko. Batzuk pilotariak dira, eta ez dira beste deus egiteko gai. Gu ez gara hain pilotarionak izan, hain kantarionak ere ez. Aurkezle gizan ere ez, baina denetik pixka bat eta beti hor. Hona hemen zure hitzak, Pampi, urte askoan, horrelaxe jarrai dezazula. Azken hitzoiek erabat egiazkoak ere zira, Pampi. Pilotan artista izan zara zu. Egia esateko unkitua naiz. Bai, Bideoa, gustatu zaizu bintzat? Zer karrapatu zaitu, Pampi? Bueno, gauze horiek ikusteaz, nona xainatzen gen, eta zenbat gauza inituztan ere, ikusi, emozio handiko motila naiz, eta bai. Oso sentibela da hori duan, ezta? Ez, gauza horiek egiten ditugu gaztean gauzak frango, baina geho pixkatuan helduta bezala, sartuta bezala, gustu gehiokin ikusten ditugu. Orain apreziatzen duzu benetan, zuke zure bilbidean egindako hori, ezta? Bai. Zu azkaindarra zara, azkainen sortua, frontoiaren aldamenean edo esango dugu. Bai, plaza txiki bat, azkainen bada Elizen onduan plaza txiki bat, eta gustatua nire aita eta amaka txikitzen zutena. Eta zuri pilotako afizioa atorkizu, txiki-txikitatik ez lehenago sehaskatik ja, Pampi. Oida, azkaineko bestak dire abuztuen 15an, eta nik orduan banituen hilabete bat, zein eta hilabetea leheno sortuan nintzen, eta han nintzen txaskan, eta nire aita eta plaza hartan, aiziren bestazierako, ez? Eta huts bat inta, ez dakit nola, pilota bat etorri zizaitan, txaskat, berina hutzik, eta pilota eta berin mutiorrak denak nire eta ama segidan etorri zen, eta esan zuen, hau ez bali da. Seinale bat, ez da? Pilotari da, gauza poita da, historio poita da, baina egia, hori da gauza da. Eta zizinen bizkanaka pilota astintzen, nola gogoratzen dituzu lehen urteaiek, umetan pilotarekin lehen harreman horiek? Esan behar da, bain dela, aspaldi dela, baina han orduan azkainen da, etzen beste kirorik, gu pilota zen eta rugbia bizkoat, baina rugbia etzen guainiko indarrakin etorria. Zordun pilotaz, eta gara aitak neriak, manituen beste anai batzuk ere pilotan jahiak, eta ikusten zuen igual semetan nitzela igual doainik handienekin jo. Eta maninduen bultzatu ninduen ere, eta momentu batean 13-14 urtekin rubiane ongia initzen, eta kasik iesi nuen, baina aiten atzarparrak hartu ninduen eta egitzan segituko. Eta eskerrak? Bai, eskerrak bai. Bueno, zuk